Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Astebete zeroi. Posible Donkey Kong. Ezinezkoa da historia aurreko muskar mutante horrek tximino erraldoiak araitzea. Lasai zaitez lagun, film bat baino ez da. Baina oso kaskarra. Musker horrek txiki egin du hiri oso bat. Eta zer egin du tximinoak? Eraikin horretara igo. Baina tximinoa bihotz honekoa zen, maitagarria egiten zaizu. Eta neskarekin geratu da. Zer gertatzen da krankirenean? Urrengoa! Tira egon geldi, edo ez da irudi garbi aterako. Kontu zer egiten duzun, alfa egoeran nago. Hasta dila bidaia. Mundiala! Biratu egingo naiz, atzealdea ere aterara izango duzu. Ez mugitu ergelalakoa, zure garunaren argazki atera behar dut eta... Mundiala! Kopiak egingo ditut Patrikan eramateko. Garuna bera ere Patrikaren neurrikoa duzu. Orain egon geldi. Ze itxura du! Urperatua dirudi. Mundiala! Urez beteta dauka tximino horrek garuna. Kaixo, Didi, ze moduz filma? Iruzurrutxa! Usain zoragarria duzu, Kandi. Mil esker, Donkey Kong. Banana ametsa du izena. Ara zergatik dudan gogoko. Zer gertatzen da? Zertan dabiltza hor krokoputzen morroiak? Cranky, Kisha izpidun makina berria dauka. Isa izpiak doainik, kongo-bongoko guztientzat. Baita narrastientzat ere. Ederki muskerrok, gaur da eguna. Bai zera, lehenago ere entzunda daukatori. Gaur bertan, kongo-bongoren jabe egingo gara. Unionesetan, Krusak rankiren etxe barru-barruraino sartu da isilka, osasun azterketa egiteko aitzakiaz. Eta kristalezko kokoa harrapatuko du. Bolatxo eder hori neure eskuetan dagoenean, kongo-bongo nire oinetara egongo da. Ala, bai harrigarria. Ez du garunik, baina egia esan pentsatzekoa zen. Itxaron, beste leku batean dauka. Egon pixka batean asko jakinalakoa. Beste proba bat egingo dut. Postaz eskatutako traste zatarra. Oker dabilen bigarren aldia dau. Dirua itzultzeko eskatuko dut. Oh, baino no. Akabo, nahikoa izan dut. Zabor pila dakoa. Asko zabeto horrela. Krusa, hartaburua lakoa, nora joan zara? Krusa? Ederki ba. Urrengoa! Nire txanda! Ez dut uste. Aurre hartuko didazu? Ez, dagokidan lekuan jarriko naiz hori baino ez. Neu naiz eta biztanlerik garrantzitsuena kongo-bongon. Bihozgabe alakoa! Zikoitza! Lotxagabea! Bereko ja! Izontzia! Ara, benetan berezia naiz, ez da ni bezalakorik. Buru argi paregabea, jainko grekoen gorputz sendoa.
Bai! Gizenkote ergelen jainkoa! Zure txanda, Kandi! Ez orain ezin dut, amaitu zait bazkal ordua. Zoazu, Dixi. Nik ere joan beharra daukat. Gero arte, Didi, agur, Donkey Kong. Zein ez dezina da hau. Nire azterketaren emaitzak ikusten ari da. Tira, guazen barrura! Zer gertatzen da, Cranky? Ona Blusterren probaren emaitza. Ez du bat ere itxura honik. Edo zer dela bere azkenetan dago. Oi, bo! Itxura ikaragarria du! Oh, ez? Hemen da arazoa. Wow! Txiki eginda dago, ezta? Astebete ematen diot, gehien jota. Astebete? Astebete ziztrina baino ez zait geratzen? Ezin dugu ezer egin, kaput? Kaput! Oi, patuan keraldakorra. Honen gazte ederreta ausarta izanik. Zergatik zergatik ez izaki pobre eta itxusiren bat. Arrazoi asko daukat bizitzeko oraindik. Nire xarma, nire itxura dotorea, amatxoren dirua. Hau bai, egon tristea gorila errukarri honentzat. Zera geratzen zait behintzat, nire izen eta ospeona. Ez? Nire ospea esan dut? Aldatu beharra daukat. Astebete baino ez daukat mundu honetan nire arrastoa uzteko. Eta astebete honetan bihurtuko naiz. Bluster ongile onbera. Tipo zintzo gisa, gogoratuko naute. Bizitza guztien alde baitut beti jotake. Estatua eraikiko da nire horetan. Nire ausardia goraipatzeko gerra zein bakean. Bluster ongile onbera erregen pareko. Denon aipagai eta ia familiarteko. Loretxoak banatu eta katakumeak salbatu. Denetarik egingo dut, baita zaborra batu. Nire izena jarriko diote hiriren bati. Txoko bazter guztietan monumentuak eraiki. Bluster ongile onbera jainkoen pareko. Maitasun banatzaile eta ez utxaren urrengo. Blusterrek Nobel saria eskuratu egingo du. Mundura bake pixka bat ekarri baitigu. Non arraio dago Crucial taburu hori? Eta non dago nire kokoa? Itzuli naiz gorentasun eta ezetz jakin zer dakaradan. Azkenean, kokoa. Eman. Emaidazu bolatxo eder botere mai hori. Ona hemen jauna kristalesko kokoa. Egin zuen. Tatsan! Tatsan! Ai, bala! Okerreko eskua. Tatsan! Ai, bala! Tira ba! Non dago? Hemen zegoen ba, esku honetan txe neukan. Ederki, non dago kokoa, mutilok? Tera, Crankyrenetik laportu duzu. Ondoren, padurara joan gara freskatzera. Orduan, muskerre derrura ikusi dugu. Hoize, ala da. Eta nik eme derrorri eman diot eta... Muskerrari eman diozula kokoa? Ez dut bueltan jaso. Bere ala itzuliko naiz. Zapaburuan ditu, kirten garun gabea! Itxaron! Geratu hor guztiok! Bluster ongile onbera hemen data. Igaro zaitezke, Cranky, bidea garbi duzu. Kendu bidetik babalorek irtena! Ni zeruko banan ondo soro handira joaten naizenean, hitz egiezu denei Bluster ongile onberari buruz.
Egintza on gehiago egin behar ditut. Zuri buruz hitz egingo diet, bai horixe! Bluster payaso baboaz hitz egingo diet! Oi! Wow! 10garrena, 11garrena, 12garrena, 13garrena, bai ondo katearteko surfean! Hauxe da tramankulu hortua erosi eta erosikatean. Eta orain banana zuri gailua jarriko dugu salgai. Kandi, nire ametxetako gorila ederra. Wow! Baina zertan dabil? Eta bat, bi, barrura kanpora. Eta bat, bi, barrura. Seinalea ote! 54garrena! Zoragarria! Beldurrezko filma! Salbana zazue! Agondu! Salbatu! Bluster rongile onberak salbatuko zaitu! Baina ze erraion! Ez beldurtu! Bluster da agertu! Ene bizilekua! Baina zer egiten ari zara ergelalakoa? Salbatu beharrean nagoela ematen aldu! Ez, baina behar izan bazenu, etorriko nintzen bai, zu salbatzera! Barkaidazu, Kandi, baina orain beste bat naiz. Hauxe duzu ni berria! Bluster, nire bizilekua eta funkirena suntxitu dituzu. Mehatxu bihurtu zara uarte osoarentzat. Aztu behingo zure etxetxoa, eskondu nirekin, Kandi, bai! Eta elkarrekin emango ditugu nire azkeneko urrezko egunak amatxoren luxuzko jauretxe ederrean. Burua galdu duzu. Oraindik ez, baina hori jaso aurretik, bizitan behineko aukera eskaini nahi dizut bihotza. Bluster rongile onberaren Andrea izateko aukera paregabea. Heroi nazional baten alargun ausarta. Batbi, Batbi! Oh, Bluster! Gure laguna, gure hiritarrik, ausart, abegikorre eta aberatsena. Inork ez du inoiz zure hutsa beteko. Sentitzen dut, ezin dut jarraitu. Lagunik zintzoena! Beti festarako prestegoena! Itxaro idazu zeruko laturik handiena elkarrekin hartzeko, aldikote! Handiena zen! Barre ederrak egiten genituen, baina amaitu da dena. Bluster, oi Bluster, ongile onbera. Hain zinen nobezina, zaldun onena, senarrik onena. Bluster, itzuli lurrera. Egia da bai, egia. Benetan zoragarria nintzen ez da. Neure hutsa sentituko dut. Itzul zaite zeure senera. Zer egingo duzu nire bizilekua konpontzeko? Itxaron! Nire alarguna bazara, oinordetzan jasoko duzu dena. Upel lantegia zeurea izango da. Benetan? Bai, ene bihotzeko laztantxoa. Zain nago! Non dago kruxa! Hementxe nago, majestate. Bazen ordua, emaidazu! Ene kokoa! Ez dago eskubiderik, Donkey Kong. Ura ez da borroka garbia izan. Tximino erraldoia, tximino zen 100%. Baina muskerra gaizki ateratako esperimentu bateko mutanten modukoa zen. Esan dizut filma baino ez dela, txikito. Egunon, jaunok. Ez da erraza eroi bihurtzea denbora laburra geratzen denean. Denbora laburra? Ez dut horretaz pentsatu nahi. Zer dakarzu hor, Bluster?
Bluster ongile onberaren monumentua egiteko proiektuaren zirriborroa da. Tatxan! Bluster konen monumentua? Zertarako? Mesedez, saiatu ni engainatzen. Krankirekin hitz egiten entzun dizuet eta badakit azkenetan nagoela. Astebete ematen diot gehientxo eta gero kaput. Baina ezkinen zuri buruz hitz egiten ari. Krankiren isa izpidun makinaz baino. Hondatuta dago. Lasai, onar dezaket, ez duzu ezertan arazoa leundu, prestaketa guztiak egin ditut. Gehiegi alderitzozue 17 metroko estatuari. Bai! Ederki! Bluster, zoritxarrez, denbora luzea emango duzu oraindik gure artean. Oso bihozperak zarete, eskertzen dizuet errukarri hau animatzen saiatu izana. Baina egiari aurre egin diezaioket, egintza on asko burutu behar ditut, zeruko banan ondo soro handira betiko abiatu baino lehen. Ez digu sinetxi. Hori bai ergela. Ella egingo dela uste du. Ba, sinetxarazteko modua aurkitu behar dugu. Bestela, Bluster ongile onberak denok akabatuko gaitu bere ongi eginekin. Agur Krokopus erregeari! Agur Krokopus erregeari! Agur Krokopus erregeari! Bai, agur niri, hauxe da nire garaipenaren ordua. Pasik naiz errege, denon jaun eta jabe. Nahi dudana egin dezaket, inori esan gabe. Edo zer lapurtu, edo nor egurtu. Astinduak eman edo buruak apurtu. Hauxe dut fruitu heldua, garaipenaren ordua. Orain ez dut atzera egingo. Atera naiz, neu naiz nagusia, beti izan naiz benetan berezia. Zeuen gauzez jabetu, nahi dudana txikitu, bakealdi lasai hau sontxitu. Hauxe dut fritu heldua, garaipenaren ordua, orain ez dut atzera egingo. Denok nauten nigurtuko, nire oinetan uzkurtuko, horrela izango da betiko. Nahikoa da, etxizazu Krokoputz! Ze arraio da hau! Bluster kaiku babalore hutsa da. Beraz, pentsatu du berataz ari ginela makinaz hitz egin dugunean. Eta orain bere burua historia liburuetan sartu nahian dabil. Eta guztiok akabatuko gaitu bere ongi eginekin. Ederra daukagu. Nola geldiaraziko dugu? Gerezi hura emango diogu. Hortxe dago apalean. Edabe pizgarri supersonikoaren ondoan. Gerezi hura? Gaixotasun hilgarria duela uste du? Bai. Gerezi hori senda dezakeen botika miragarria dela sinetxarazi behar diogu orduan. Gerezi hura botika miragarria alda. Jakina ez, baina berak ala uste izango du. Eta kongo-bongo suntzitzeari utziko dio eroi bihurtzeko aleginetan. Gainera aspaldian nabil horrekin zerekin ez dakidala. Bibi, Donkey Kong, Cranky, alerta gorria! Uarte osoa arriskuan dago. Krokoputze kristalezko kokoa eskuratu du. Ez esan tontakeriarik. Kristalezko kokoa hortxe dago kion lekuan. Ez dago! Bluster krokoputzen gana joan da, kokoa berreskuratu eta eroi handia izateko asmoz, eta bakarrik. Muskerra muzki bihurtuko dute! Azkar, Donkey Kong, hartu gerezi hura eta zoaz arantz. Bluster geldiarazi behar duzu ara iritsi baino lehen. Goazen azkar, txikito!
Emaidazu kokoa oraintxe, historia aurreko hondakin horrek. Bestela Bluster ongileon berak txiki egingo zaitu. Berandutxo. Tximino, hasta kirtena. Estrategiaren maisu baten infernuko plan zoragarria da, hau? Ala munduko tximino inozo eta ergelarena baino ez. Tximino ergelarena. Nauzu ikaratuko krokoputz, ez daukat zargaldurik. Aizu! Bluster! Zatoz! Barkaidazu, oraintxe jarraituko dut. Hemen dator. Zer nahi duzue? Bluster ongileon bera orain arteko bere ekintzarik eroikoena burutzekotan dago eta oztopatu nahi duzue? Tira, topa zuri, Bluster. Nire garaipenari topa? Goixamar da oraindik, baina tira, zergatik ez. Krankiren edabe miragarri berria da. Sendaturik zaude! Beraz, ez duzu zertan krokotalde horri aurre egin beharrik! Sendaturik? Sendaturik nagoela? Aztu lehen esan dudana, sendaturik nago! Sendaturik! Sendaturik! Luze biziko naiz! Harrapatu kirten hori! Baina sendatu egin naiz! Donkey Kong, gereziura eman beharrean, edabe pizkarri supersonikoa eman diozu! Kaixo, baboak! Trumboietarako prest! Ene armada, ene kroko preziatuak. Alde egiteko ordua da. Bluster garaile atera da! Une batean gorenean zaude, eta hurrengoan bea jota. Hemen dator. Mila esker, ez da horren beharrik. Baina heroiaren ausardia paregabea erakutsi eta egintza eskuzabalak burutu izanagatik, gauza bat daukat zuontzat guztiontzat. Ez kezkatu, edabe pizgarri supersonikoak berehala galduko duta indarra. Horizko lekuren batean jarri behar dugu. Eredu gisa balioko du, horrela. Baboi karagarriaren eredua, bai. Ze gertatu da? Nire retratua? Kirtena gasolinarik gabe geratu da. Egon, oraindik ez dut itzaldia egin! Une batean gorenean zaude eta horrengoan bea jota.